Ez orrutegi mugarik, ez tabernetan gehienez hamarnaka eseri beharrik, ez edukiera murrizturik. Labik atzo hala erabaki zuen, aurrerantzean bertan bera geratuko dira, Araban, Bizkaian eta Gipuzkoan COVID-19 aurre egiteko neurri guztiak. Horrela Eusko Jaurlaritzak amaitutzat eman du osasun larrialdi egoera. Horren ondorioz, labi bera ere desegingo dute. Bihar argitaratuko dute neurriak arintzea aginduko duen dekretua, eta astelehenetik aurrera egongo da indarrean. Madrilen esku dauden arauak soilik mantenduko dira ordutik aurrera. Kirol estadioetako edukierak eta maskararen derrigortasuna kasu batzuetan. Era berean aste honetan Nafarroatik eta Ipar Euskal Herritik ere iritsi dira izurreri aurre egiteko neurrien inguruko berria. Otsailaren 15ean gaueko 12etan bertan bera geratuko dira Nafarroan COVID-19 aurre egiteko orain arte indarrean egon diren neurriak. Ostatu eta jatetxe goiko ordutegia eduki ahal izango dute, baita gaueko aisialdiko lokalek ere. Barran kontsumitu ahal izango da, eta mai berean 10 lagun baino gehiago biltza debekatzen duen neurria ere kenduko dute. Gainera lokal horietara sartzeko ez da COVID ziurtagiririk behar izango. Eta Ipar Euskal Herrian txertatze ziurtagiria martxo bukaera arte, apiril hasiera artean, kentzeko aukera ikusten du Frantziako gobernuak izan ere. Frantziako gobernuko Gabriel Attal bozera maileak azaldu du aukera handiak daudela neurri hori udaberrirako kentzeko. Osasun baldintzak betetzeko bidean baitaude. Arratsalde on guztioi, hainbat arrazoi eman ditu Inigo Urkullu Eusko Jaurlaritzako lehendakariak neurriak bertan behera uzteko. Osasun sailburu Gotzone Sagarduirekin batera, prentsa aurrekoa eman zuten atzo, labiren bileraren ostean eta hartutako erabakia defendatu du esanez une honetan, halako erabakiak hartzeko baldintzak betetzen direla. Gaur hartutako erabakia garrantzitsua izan da. Garrantzitsua izan da osasun larrialdiko egoeraren adierazpena amaituko duen dekretua erabaki dugulako. Era berean, labiren aholku batzordean onartu dugu, indarrean dauden neurriak ez luzatzea datorren astelehenetik aurrera. Bada Urkullu entzun eta gero, inauteriak bueltan dira Tolosan atzo iluntzean aterazten albistea argitara. Iaz, COVID-19 izurritearen ondorioz, udalak bertan bera utzi zituen inauteriak. Aurten baina, baiezkoa eman dute, egoera aski hobea dela iritzita. Tolosaldeko atariak emandako informazioaren arabera, udalak gaur plazaratuko du inauteriei buruzko informazio osatuagoa, OAS bidez. Hain zuzen jakinarazi dutenez, udalak arrozen elkarteko kidekin bildu zen atzo, ospakizunaren gainean erabakiak hartzeko, gutxieneko batzuk adosteko. Ordea, hain zuzen ere atzo jakinarazi zuen Eusko Jaurlaritzak laster bertan bera geldituko direla COVID-19 kontrako neurri gehienak, hala, Jaurlaritzaren urratsak guztiz baldintzatu du Tolosako udalarena ospakizuna egitearen alde agertzeraino. Bestaldetik, Hego Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak protestak deitu ditu beharko beste behin ere. Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako pentsiodunek Bilbon egingo dute manifestazioa, ordea Nafarrek, Iruñean eta Lizarran elkarretaratzeak egingo dituzte. Jon Fano Bizkaiko pentsiodunen mugimenduko kideak azaldu dizkigu protestaren helburuak. Batez ere ikusita ze motako gure pentsioetan murrizketak eman dira. Joan den urtean, aplikatu beharrean 5,5 eguneratzeko pentsioak, aplikatu digute 2,5. Orduan, ja 21 galdu genuen gure pentsioan 3. Eta lerroburuekin bukatzeko kiroletan, Lukas Egibarrek ez du Pekingo Joko Olinpikoetan zuen helburua bete. Egun zaila izan du ostegun goizaldean snowboard crossean eta ez du 7. postua baino hobeagoa lortzerik izan, diploma olimpikoa eskuratuz. Imanol Rojo iraupen zeak eskarmentua pilatzen jarraitzen du ordea bere aldetik. Bada lerroburuetan aipatu bezala Euskal Herriko pentsiodunen mugimenduak manifestaziora deitu du larunbat honetarako Bilbon eta Iruñean pentsiodunek benetako KPIaren igoera izan dezaten. Horrez gain lan erreformaen aurkako martxara izango da, pentsio duinak bermatu ditzaten Aiara Durreta.
Pentsiodunak berrirore kalera aterako dira larunbat honetan. Ezkar argiak dituzte pentsiodunek 2022ko eta hurrengo urteetarako pentsioen erosteko ahalmena bermatzea. Eta 2021ko pentsioen erosteko ahalmenaren 3%ko galera konpentsatzea. Pentsio sistema publikoa eskatzen dute eta horretarako tartean 2011ko, 2013ko eta 2021ko erreformen murrizketak indargabetzea exigitzen dute. Horrez gain, bai soldatetan, bai pentsioetan dagoen genero arrakala deuseztatzea aldarrikatzen dute. Larunbatean gainera, lan erreformaren kontra ere mobilizazioak egingo dituzte. Halako egoeran, gizarte segurantzara kotizazioak murtxagoak izango dira, arriskuan izango dira gaurko pentsioak eta batez ere etorkizuneko pentsioak. Euskal Herrian ez ezik, Espainiako estatuan ere protestak egingo dira. Izan ere oso garrantzitsua da pentsiodunen iritziz erantzun bateratu bat ematea. Erantzun bat emotea, ahalik eta fuerteagoa estatu zen. Baina beti azpimarratzen pentsiodunen mugimendua erabat soberanista dela. Hemen erabakitzen dugu egin behar duguna. Ekonomia arloko gaiekin jarraiki langatazketan, Olaberriako Lasergoiken enpresako langileak protestan daude, atzoko greba eguna izan dutelarik, eta otsaiaren 15 eta 17 ere lan uzteak egingo dituztelarik. Beharginek azaldu dutenez, lan hitzarmena sinatu ostean hauteskunde sindikalak egin nahi izateagatik, 4 langile kaleratu zituen enpresak, hala beharginen eskubideak enpresak errespeta itzala aldarrikatzeko protestak deitu dituzte. Olaberriako Lasergoiken enpresako langileek greba eguna deitu dute bart. Beharginek azaldu dutenez lan hitzarmena sinatu ostean, hauteskunde sindikalak egin nahi izateagatik 4 langile kaleratu zituen enpresak eta horren kontra lan uzteak deitu dituzte. Konbenio baten osten hitzarmen bat firmatu eta komite bat sortzeko pentsatu genuen lankideen artean eta bideen gindoa zela 4 kaleratze egon die, inungo arrazoi gabe, nahiko aleatoriok. 3 greba egingo dituzte otsailaren 10ean, 15ean eta 17ean, eta enpresak kaleratzeak indargabetzen ez baditu greba mugagabean hasiko direla ohartarazi dute. Hala, langileen eskubideak enpresak errespeta ditzala aldarrikatzeko protestak egingo dituzte. Greba egun deitu ditugu, greba mugagabe bat hasi aurretikan, eta soinu pixka sartu, kexatu eta gure askatasunek errespetatzeko nolabait goran esan. Bada, beharginek exigitzen dute enpresak horrelako jarrerak alboratzea eta kaleratutako langileak berehala lanera bueltatzea. Ipar Euskal Herrian berriz, Tasaulte enpresako langileak protestan dira, lan sarien igoera eskatzeko enpresak irabazi handiak eginik ere, zuzendaritzarekin egindako negoziazioen blokeoa salatu dute. Tasaulte enpresako langileak protestan daude soldataren igoera eskatzeko. Izan ere, enpresak irabazi handiak izan da ere, zuzendaritzarekin negoziazioa blokeatuta dagoela salatu dute sindikatuek. Azaroan hasi ziren mobilizatzen hegazkingintza enpresako beharginak. Gaur lan usteak egin dituzte, eta bart greba eguna izan dute Angeluko langileek. Goizetik barrikadak egin dituzte enpresaren atarian. 2020tik urteko nahitaezko negoziazioen barruan lanzariaren igoera blokeatuta dago sindikatuen hitzetan. Izan ere, 2020an zuzendaritzak ez zituen soldatak igo eta 2021ean aldiz 0,5% bakarrik. Bitartean gainera enpresak irabazi handiagoak lortu dituela ohartarazi dute sindikatuek. Protestan dauden langileek hilabeteko soldatak garbieren 200 euroko igoera eskatzen dute. Baita langile eta arduradunen lanzari igoera parekatzea. Bada, gaitzetsi dute zuzendaritzak arduradunen eta langileen artean egiten duen bereizketa eta diskriminaziotzat jo dute gainera. Tasaulte enpresak hegazkin militarrak eta negozio bidaietarako hegazkinak fabrikatzen eta saltzen ditu. Angeluko lantegia enpresaren handinetakoa da. Pandemia garaian irabazi handiak izan ditu enpresak, tartean 952 armako hegazkin saldu dizkie Indonesiari eta Arabiar Emireri Batuei. Horiek horrela langileek gastigatu dute, are gehiago aberastu dela enpresa azken 2 urteetan,
Eta dirua zein baliabideak badituela soldatak igotzeko aldarrikatu dute. Inflazioa ere kontuan hartu beharko lukela enpresak uste dute sindikatuek. Horregatik, euren eskakizunak enpresak erantzun ezean mobilizatzen jarraituko dutela berretsi dute. Arabara jauzi eginda ordea urte hasiera beroa iragarri dute sindikatuek Arabako metalean, SEA patronalari ohartarazi diote lanuzteak eta protestak ugarituko dituztela negoziazioei berrekin eta haien eskakizunei erantzun ezean. Izan ere 3 urte baino gehiago dira sektoreko hitzarmena berritzeko negoziazioei ekin zietenetik. Arabako metaleko langileek manifestazioa egingo dute iaren 19an Gasteizen. 3 urte baino gehiago igaro dira sektoreko lan hitzarmena berritzeko negoziazioak hasi zirenetik. Bada blokeo egoera jendaurrean ikusgarri egin eta patronalaren jarrera salatzeko protesta deitu dute sindikatuek. Abenduan jakitera eman zuten ELA, LAB eta Comisiones Obreras sindikatuek dinamika bateratua sortu zutela, hitzarmenaren negoziazio bidea elkarrekin egiteko. Era berean, SEA patronalari eskaera zehatzak helarazi zizkioten. Besteak beste, soldata KPIaren arabera eguneratzea, behin-behinekotasuna murriztea, lanaldia jaistea eta lan osasuna bermatzeko neurriak hartzea. Eskaera egin zutenetik datorren asteartean otsailak 14 elkartuko dira sindikatuak SEA patronalarekin aurreko aldiz. Manifestazioa indar erakustaldi bat izatea nahi duten eta horregatik eskatu diete sektoreko langilei eta herritarrei mobilizazioarekin bat egiteko. Bestaldetik aipatu dugu asteon abiadura handiko trena Bilbon eta Gasteizen sartzeko protokoloak sinatu dituzte Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, 2 hiriburuetako udalek eta Arabako Foru Aldundiak. Aurrez talde guztiek hitzez hartutako konpromisoak idatziz jaso dituzte dokumentuetan. Hala nola 2 hiriburuetan geltokiak lurperatzea eta lan horien kudeaketa Eusko Jaurlaritzaren esku uztea. Abiadura handiko trenaren Gasteiz eta Bilboko sarrerak erekitzen hasteko protokoloa sinatu dute tarteko diren erakunde Gasteizen. Hala nola Espainiako gobernuak, Eusko Jaurlaritzak, 2 hiriburutako udalek eta Arabako Foru Aldundiak. Eusko Jaurlaritzak eta nire sailak konpromiso irmoa dugu abiadura handiko trenarekin eta bere garapenean modu aktiboan parte hartzeko. Lankidetza protokolo honek 2 hiriburuetako lurperatza bermatzen du. Eusko Jaurlaritzak hartuko du bere gain kostua eta ondoren kupo bidez deskontatuko da. Bestalde zehaztuta geratu da Basaurin egingo dela behin-behineko geltokia. Abiadura handiko trena Bilboko abandokora iritsi bitartean egongo da martxan. Argi daukat proiektu hau asko luzatu indala. Horregatik uste dut oso importantea dela konfidantza berreskuratzea. Gasteizko kasuan laster sinatuko dira hirirako sarreren eta Arkautiko korapilaren proiektuak. Protokola ono dago sinatzea, baina baita ere ondo dago kronograma jakin bat jakitea, hurrengo urratsak zeintzuk izango diren jakiteko. Gasteiz-Burgos loturaren lanak ere 3 hileko honetan dira esleitzekoak. Hala aurreratu du Raquel Sánchez Espainiako garraio ministroak. Vamos a licitar la redacción de los proyectos constructivos en este primer trimestre del año. Eta gauzak ondo 2027ko espero da lana guztiz amaitzea. Aipatzekoa da ordea 2006 duela 17 urte ekin zietela HTaren lanei. Gaur-gaurkoz Gipuzkoako eremua da aurreratuen dagoena. Trenbidearen ia zati guztiak eginda daude eta gainontzekoak 2024ko amaitza aurreikusten da Hernani Astigarraga Lotuneko eta Donostiako eta Ezkio itsasoko lanak amaitzen dituztenean. Araban eta Bizkaian berriz atzeratuago doaz lanak. Hiriburuetako sarrerak ez ezik beste 5 zati geratzen dira egiteko. Bilbo eta Gasteizko abiadura handiko trenaren sarrerak horrela, Europa barneko garraio sareak txosten batean proposatu du, Gasteizen eta Iruñaren artean abiadura handiko trenaren linea egin ordez, oraingoiko trenak erabiltzea aurrerantzean ere. Kontuan hartu du, ez dela aurreikusi 2030 baino lehen abiadura handiko burdinbiderik eraikitzea.
Nafarroako AHT gelditu plataformak oharbidez adierazi du, zartako bat eman diola Euskal Y-koa eta Zaragoza abiadura handiko trenez lotzeko asmoari. Plataformaren arabera, sare biak elkartuko dituen burdinbidea orain dela, 11 urte eraikitzen hasi arren, 30 kilometro bakarrik eraiki dituzte, Kastejonen eta Iruñearen artean. Oharrean salatu dute mito bat dela, abiadura handiko trena ia amaituta dagoela, Euskal Y-koa amaitzeko inbertsioaren 48% geratzen delako, eta 96% Nafarroako korridorea bukatzeko. Adierazi dute proiektuarekin jarraitzeak, baliabideak xahutzea, lurra suntsitzea eta krisi ekologikoa areagotzea eragingo duela. Gaiz aldatu da berriz, Joseba Azkarraga sareko bozeramaileak espetxe zuzendaritzarekin izandako komunikazioak filtratu ditu Guardia Zibilak. Elkarrizketa horietatik euskal presoei mesede tratua eman zitzaiela eman nahi izan du ulertzera, baina porrot egin du fiskaltzak ukatu egin baitu deiturik dagoenik. Duela 6 hilabete Auzitegi Nazionalera bidalitako txosten bat, eskubiko hedabide espainiarretara bideratu du orain Guardia Zibilak sortu kriminalizatzeko saiakera berri batean. Txosten horrek Joseba Azkarraga sareko bozeramaileak ere jo puntuan jartzen du oraingoan, Espainiako espetxe zuzendaritzarekin izandako harreman batzuen berri emanez. Azkarragak zenbait euskal presoentzako gestioak egin dituela eta espetxe mugimenduei buruzko informazioa lehentasunez jaso duela iradoki du ultraeskuin espainiarrak. Eta horren gainetik preso hauek mesede tratua izaten dutela eman nahi izan du aditzera. Egunerokoak baina kontrakoa adierazten du azken orduetan jakinda kalean zen Jon Crespo espetxeera itzuliko dutela 3. gradutik 2. pasatuz. Espainiako Auzitegi Nazionalak hartu du erabakian, fiskaltzak 3. graduari jarritako helegite baten ondotik. 2002tik dago Crespo kartzelan eta Baldemoro, Topas, Murtzia eta Duesoko espetxedan egon ondotik, Basaurira ekarri zuten 2021ko irailean. Basauriko espetxean zegoela 3. graduan ezartzeko proposatu zuen, kartzelako tratamendu batzordeak 2021ko urrian. Etxeratek jakinarazi duenez, ordutik kalean izan da preso galdakoztarra. Euskal presoen senideen elkarteak salatu du, Cresporen kasuan Unai Fano euskal presoari gertatutakoaren antzeko egoera errepikatu dela. Fano 2021ko irailaren 28an itzularazi zuten Basauriko espetxera, 2. gradura bueltatuta naiz eta 8 hilabete lehenago espetxe horretako tratamendu batzordeak 3. gradura pasatu zuen. Auzitegi Nazionalaren erabakiaren kontra, sarek manifestazioa deitu du biharko Galdakaon Jon Crespo euskal presoaren herrian. Eguerdiko ordu batetan abiatuko da protestak Urtzeko plazatik, etxerako bidean oztoporik ez lelopean. Bestetik, Espainiako Gorenak erabaki du Jaione Jauregiren kontrako auzia ez dagoela preskribaturik, eta 1991 urteko ekainaren 14an eginiko ekintza batekin lotu nahi du Jauregi fiskaltzak eta zera leporatzen dio, eraso terrorista eta 3 guardia zibilen hilketa zapuztua. Gorenak erabaki du auzia ez dagoela preskribatuta 1998 urtean Auzitegi Nazionalak erabaki baitzuen auzia berriz zabaltzea, aurreko urtean atxiloturiko pertsona batek eginiko deklarazioa gehitu zioten eta sumarioari. Guardia Zibilaren arabera atxilotuak onartu zuen etako kidea zela eta Jauregirekin aritu zela bestak beste auzi horretako erasoan. Beraz, Gorenak baieztatu egin du Auzitegi Nazionalak Jauregi auzipetzeko asmoz 2004 urtean eman zuen agindua eta erabaki du auziak jarraitu egin behar duela. Belgikak 2020ko azaroan entregatu zion Jauregi Espainiari. Urteak zeraman Gante hirian bizitzen eta han egiten zuen lan iheslaria izan arren, eskutuan ez dela bizi adierazi zuen berak. Espainiak duela ia 40 urteko hilketa batengatik eskatu zuen Jauregiren estradizioa. Etako kide gisa 81ko martxoan Ramon Romeo, Espainiako armadako teniente koronela hiltza leporatu zioten estradizioa eskatzeko. Eta euskal presoen bueltakoak horrela heldu diezaiogun jarraian, korrikaren aurtengo edizioari asteon korrika kulturala aurkeztu dute, Loraldia elkartearekin batera osatutako programaren xetasunak eskainiz. Ruper Ordorikaren eta Bernardo Atxagaren hautsi da Agora ikuskizuna izango da, korrika kulturalaren emanaldi nagusia Iker Aginagai lankidea izan zen aurkezpenean.
Korrika kulturalaren aurtengo edizioa aurkeztu du AEKak Derioko baserri antzokian. Hasiera Mondo korrikako arduradunak trantsiziozko edizioa izango dela azaldu du. 23. korrikatik aurrera sortu berri duten bekaren bitartez osatuko baitute korrika kulturalaren programazioa. Kulturalaren bidez lan bat saritzera joango gara 23. korrika horretan, eta Euskal Sortzaileorentzat erakusleioa dela genion. Aurtengoak aldiz, azken urteotako formatuari eutsiko dio, eta Loraldia elkartearekin batera osatu dute proposamena. Nola nahi ere, berritasunak badakar korrika kultural honek. Webgunean irekitako menua atalaren bitartez, ikuskizunak euren herrietara eramateko aukera izango baitute programatzaileek. Eta aurten berrikuntza moduan, esan nahi diogu sortzaile orori, oraindik ere menua zabalik dugula eta haiek gure webgunean eskain dezaketela euren ikuskizuna guk programa dezagun korrika kulturalen honen barruan. Loraldia festivaleko arduradun Amaia Ozerinek ere hartu du parte ekitaldian. Non Antigone antzezlanaren zati bat antzestu duen Xanti Agirrezabal aktoreak, eta Einaut Zubizarreta musikariak Trigger lehenengo volumena proiektuaren lagina ere eskaini duen. Gainera, Loraldiak ekoitzitako hautsi da Anfora ikuskizuna kulturalaren aurtengo edizioaren proposamena aurkeztu du Ozerinek. Iraganarekin hautsi eta sormen jarrera garaikidea eskaini nahi zuen Atxagak Etiopia iskribu hura sortu zuenean. Jarraian, lan horretako hainbat poema Ruper Ordorikak musikatu zituen, eta hortik bere musika ibilbideari hasiera eman zion eta hautsi da Anfora diskoa jaio zen. Berritzaileak diren poema eta kanta haiek badute zer konta gaurko garaietan ere. Horregatik hautsi da Anfora disko osoa hasieratik amaierara, eszenaratuko dute Ruper Ordorikak, Bernardo Atxagak eta Mugalariz musika taldeak. Aurreratu duenez, Euskal Herriko 6 udalerritan ikusi ahalko da hautsi da Anfora. Senperen, Iruñean, Bilbon, Eibarren, Gasteizen eta Oreretan. Horrekin batera beste hainbat emanaldiei egingo dietokia korrika kulturalak Euskal Herriko txoko askotara zabalduko direnak. Eta korrikaz, martxoan Amurriotik abiatuko den ekimena ez da Arabako Errioxatik pasako, baina horrek ez ditu eskualdeko euskaltzaleak geldiarazi eta ibilbide propioa egiteko lanei ekin diete. Bestelako kultur ekitaldiak ere antolatuko dituztela aurreratu dute estilan hau. 22. korrikaren ibilbideak 334 kilometro inguru egingo ditu Araban 4 egunetan, baina ez da Arabako Errioxako lurretatik pasako. Horrek baina ez du eskualdeko euskaltzaleak ezer egin gabe utziko eta dagoeneko egitasmoak antolatzen hasi dira euskararen aldeko aldarria bertatik igaro dadin. Izan ere, 2013an eta 2017an egin zuten modu berean, aurten ere korrika propioa antolatuko dute. Txiki-txaka elkarteak bilera deitu eta azkenean apirilaren 9an goizez Nafarroako Biana herritik eta Bastidatik zutabe bana aterako da, eta herri ezberdinetatik igaro ostean guardian bukatuko dute eguna. Horrez gain eta oraindik ere xehetasun guztiak erabakitze badaude ere, zenbait kultur ekitaldi antolatzeko asmoa dutela aurreratu dute Arabako Errioxako euskaltzaleek. Sari kontuetan berriz, larunbat honetan banatuko dira Valentzian 36. Goya sariak eta hainbat euskaldunek dute aukera saria eskuratzeko. Maixabelek 14 izendapen jaso ditu eta beste ekoizpen batzuetan ere badira Euskal Herriko kideak Iker Aginaga. Euskal presentzia nabaria izango dute larunbatean Valentzian banatuko diren Goya sariek. Espainiako zinemasari garrantzitsuenetan euskaldun ugari arituko dira leian. Tartean, Maixabel euskal ekoizpenak 14 aintzatespen lortzeko aukera du. Arlo artistiko zein teknikoan izendapenak jasota, eta horietako asko euskaldunen esku dauden atalak dira. 36. aldiz banatuko ditu Espainiako Zinema Akademiak Goya sariak aurten. Fernando Aranoak zuzendutako El Buen Patron filma da favorito nagusia dituen ustez. 20 izendapen jaso ditu, inoizko errekorra hautsiz. Iziar Bollainen Maixabelek aldiz aukera du sari dezente eskuratzeko. Sari nagusietarako hautagai da gainera. Gizonezko zein emakumezko aktore onena, film onena, gidoi onena eta zuzendaritza onenarenak alegia. Aldiz, Maixabel ez da euskal presentzia duen eta saritua izan daitekeen film bakarra. Iker Alvarez eta Aizea Pastorren Zutik animaziozko luzeak animaziozko film onenaren sarian dago izendatua. El Buen Patron arrakastatsuan ere euskaldunik badago, Fernando Albizu aktorea kasu. Taldeko gizonezko aktore onenaren sarirako hautagai dena.
Kiko de la Rica argazki zuzendari bilbotarrak saria eskuratu dezake bere atalean, Mediterráneo ekoizpenagatik. Al día, ¿cuántos? Está tranquilo. Esto no es como lo que has hecho hasta ahora. Kiroletan aldiz, Lukas Egibarrek ez du Pekingo Joko Olimpikoetan zuen helburua bete, egun zaila izan du ostegun goizaldean snowboard crossean eta ez du 7. postua baino hobeagoa lortzerik izan diploma olimpikoa eskuratuz. Dominen lehiatik kanpo geratu eta diploma olimpikoarekin konformatu behar izan du Lukas Egibarrek. Bada ostiraleko kontuak horrela, iritsi gara albistegiaren amaierara gaurkoan, Piztiak taldaren begietara begiratu abestearekin agurtuko zaituztegu asteburuari bide emateko. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez guraldetik hauek izan dira eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro, 11 atarian ondo izan eta bihar arte. Freskotasun ederrorekin inguru dena beteaz Bazatoz gauzakarri esanaz Beti laguntzeko prest Begietan